Zementzo Rezola ainorgako gatazka itxi ondoren, gaur hemen elkartu gea prozesu guzti hontan borrokak eukidon balio horrei gure aitortza iteko. Argi daukeu prozesu luzea eta gorra izan dala, baina lortutako emaitza indako borroka horren ondorioz izan dala. Borroka gogorra izan da, langilek egunero 67 egunez enpresa itxita mantendu dute, egunero mobilizaudie. Honekin batea eskertu nahi deu, borroka honi bere atxikimendue eman dioten Ainorgako auzotarrak, Ainorgako jai batzordea ere bai, EH Bildu, Sortu, eskertu nahi diegure bai Esne Beltza eta Zopilote Estxirriados musika taldei gure espazioa emateagatik gure borroka zein dan esan alizateko. Eta esan beste alde batetik, guretzat hau ez dala hemen bukau, borrokan jarraituko deula enpresa honen etorkizunan alde eta hemen lanen gelditu dienan lan baldintza eta etorkizunan alde.